Joseba Sarrione handiaren lanak oinarri hartuta silarraste antolatu zuten joan zen astean Durangon. Egitasmo berri honen atzean hainbat plateru edo silargin daude. Plateruena kafe antzokia, Berbare Euskara Elkartea, Karrik Antzerki Taldea, San Agustin Kulturgunea, Literatura Eskola, Jesuitak Ikastetxea, Ibaizabal Ikastola, Jorretako Institutua eta Maristak Ikastetxea beraz, hezkuntza eremuan ere izan du eragina. Ekimenaren antolatzaileak pozik agertu dira egitarauak izan dauen harreragaz. Ailegatu ezinean geratzea... Hau lehenengo da, horrek esan gure dut datozen urtietan gehiago egongo diela, urte sasoi honetan ingo dan aste bat izango da, gai moduen, ardatz moduen gai bat hartute. Eta helburutako bada besti beste, Durangoko eragile diferentiekin elkarlanien antolatzi, eta gaur benetan, aurten benetan oso posi gauz, hainbat ikastetxe ondilako guaz, hainbat elkarte, eta jente askoren biherrei eskerrak antolatu dalako. Herri kulturgintza lantzeko asmoz jaio da silarrastea. Durango osoko talde eta guneekin zein Euskal Herri osoko eragile eta artistekin urtean ardatz bat aztertu eta plazaratuko dute. Ardatza gai bat, autore bat edota gertakari bat izan daiteke. Kasu honetan, aurten Joseba Sarrion handiari eskaini diote jardunaldia. Antolatzaileek adierazi dutenez, aste tematikoaren ezaugarriak ondo baino hobeto betetzen dituelako aukeratu dute aurten Sarrion handia. Asteko obra oparoko eta aberatseko autorea dela azaldu dute. Sarrion handiaren lanari erreparatzen badiogu, hainbat generotan murgildu izan dela ikusiko dugula dinue. Poesia, narrazioa, saiakera, aur literatura, itzulpenak. Gainera bere lan horrek adierazpide ugaritarako jauzia egin du. Euskal idazlerik kantatuena eta oholtzaratuena dela diote plateruek. Sarrion handiaz jarduteko beste arrazoi bat bertakoa dela da, Jurretan jaiotako Durangaldeko semea delako. Koblakariak behar ditugu ikuskizunagaz eguaztenean silarrastearen lehen edizioa martxan jarri zuten. Lehenengo saioa ikasleendako izan zen eta eguenekoa publiko zabalarendako. Saioak plateruena bete zuen. Ekimen honetan hainbat artistak hartu dute parte. Unai Iturriaga eta Miren Amuriza bertsolariak, Gotzon Barandiaran poesia resitatzen, Karrikakoak antzesten, Einaut Elorrietak eta Rafa Ruedak musika jartzen, denek pozik hartu zuten plateruen deia. Ikuskizun honek deko, beste dozien gauzatan, solte ikusten dagozan gauzak, bertzuek, antzerkile, musikie, poemak, oso gitxilean ikuste dut oso gitxilean egoten dela danak batera ikusteko aukerie eta nahiko proportzio horrekatu den uste dut ez alde bat eta ez bestie larrai astundu barik ban ikuste gauza interesanti eta ikusgarri jala. Bihoz bakartien klubeko eta plateru batzuk be oinarte egin dugu hainbat lan alkarreaz eta bueno, gu literatura eskolakoak beba gara eta hor badeko guzare bat Euskal Herri mailakoa, literatur saleen adana eta alegin duten gara funtzionetan irakurleek sustatutako ekimenetan, hau da herritik sortukoak diren ekimenetan eta bueno, plateruenatik antzeko hildo bat zabaldu gure zeuriela eta gu harremanetan ipini ziren. Guk dakigune edo behintzat esperientzi zein dugune alkarreri kontetako. Eta hola nizin zan, lehenengo hartu emona. Koblakarien saioan espazioak eta denborak Sarrion handiaren lanean izan duen eragina azpimarratu zuten. Eta gatsa da benetan Joseba Sarrion handian obra osoaren laburpen bat edo hartutea, ez da? Orduen gu pentsa gendun, bere obran klabea dizen bi kontzeptuen inguruen egituratutea, ikuskizune, eta bi kontzeptu horren diz denbora eta espazioa. Orduen, denbora eta espazio hori zelan adierazi dauzen berak bere obra guztien ahozko literaturia oso importantea da izindea beti, eta da gaur egun bebai, bertzo mundue oso ondo ezetuten dugu, berak eta bapateko hori sartu gure gendun, eta bertzolari ekaz lan egitea pentsegu gendun. Horregatik dauz, Unai eta Miren Amuriza. Gero beste alde batetik, antzerkie berak idatzi dau, genero moduen, itzuli egin dau antzerkie, Omar Ineiro itzuli zauen, eta hainbat kritika eta iruzkin egiten zituzen anaitasunan bere sasoian,
hori presente egon da, eta gero zelan ez, ba, poesie. Aulki hutsa antzeslan eman zuen Le Petit Théâtre des Pins konpainiak San Agustin kulturgunean barikuan, zapatuan Xavier Mendigurenek berbaldia eskaini zuen, udal liburutegian eta domekan azkenengo ekitaldilez ibilaldia egin zuten sarrik testuetan aipatutako hainbat gune bisitatuz.